beti bezala sorpresa eta ekitaldeik paregabea agurtzea erabaki dugu eskola. Bai, beste urte bat bukatuko da, baina lasai, mundua ez da metodoetan. Eskola ere ez da jauziko. Begira ez dela, aurten ere Gabonek sekula baino dotoreago jantzi digute institutoa. Pinua eta Lorentzero polit Roberto jarri dizkigu sarreran. Gaztikako klasean egindako apaigarrek ere hor ditugu eta nola ez, Josebaren Australiako postala ere hor dugu denori kaso esanaz. Eta eskola polit apainduta aurtengo jaialdian sorpresa ugari izango ditugu. Bakoitzak bere artean tabla gainean jartzeko aukera izango du, guztion gozamenera. Musika aktuazioak, dantza saioak, parodiak, espero dugu denok barreaz egitea eta oso ondo pasatzea. Bueno, eta honena irakasleen aktuazioa izatea espero dugu, saiatuko ziren, ezta? Oraingoan nota jarri behar diogu, Utz dezagun barriketa alde batera eta ez dadila ikuskizuna. Lehenik eta behin DH bateko ikasleek mundu bizioko lehiaketa interesgarria prestatu digute. Aurkezle eta epaile eta guzti, gure gozamenerako. Asmatzen duzuen zein kontaketa lortuko duen bakoitzak. Txalo ero batekin egingo diogu ongi etorria.